Hau da egun ederra. Egun bikaina bai, lanera joateko. Maren, hau ez da posible. Zer? Beti berdin. Uda iritsi, lagunak oporretan eta zu lanera. Eta zer nahi duzu? Izte bat osabari lagundu behar diet? Jakina, Maren, ulertzen dut, baina Baina zer? ez dela ezer gertatzen goiz bat libre hartzen baduzu. Zoratu egin zara? Zenbat jaiegun hartu dituzu aurtengo udan. Nik bat erez. Normala iruditzen zaizu hori? Baina izte bat osabak ere ez dute jai hartu. Ados, baina ostatua osabata izebarena da. Ez da zurea. Tira. Eta gainera, zu gaztea zara. Eta horrek zehaziola du. Gazteuk libre izan behar dugu. Zoratuta zaude. Maren, deitu izebari. Eskatu baimena. Baimena? Zertarako? Goiza libre hartzeko? Gozaldu eta ondartzara joango gara. Ez dakit ba. Plan hona da, Plan bikaina. Maren, hartu mugikorra eta deitu. Orain. Pilartxonea ostatua bai esan? Kaixo izeba, Ara, Maren, non zabiltza? ostatura bidean noa lagun batekin. Primeran? Gauza bat esan nahi dizut, Zer? lan handia dago gaur izeba. Ai, hemen beti dago lana. Zergatik? Ez, besterik gabe, pentsatzen ari nintzen, Zer? Oporrak hartu nahi dituzu? bai zera, oporrak ez. Goiza libre hartu nahi dut. Goiza libre. Eta arratsaldean lanera? Hori da? Ados. Baina arratsaldean garaiz etorri. Zer esan dizu? Baietz, goiza libre. Bikain! Guazen gozaltzera! Eta gero ondartzara. Juhu!